Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, SOS Alkerdi elkarteko Aitor Oio elkarrizketatuko dugu. Dena den, hori baino lehenago, ikus ditzagun betiko edukiak. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1904ko uztailaren 2an, René Lacoste, frantses tenista eta enpresaria jaio zen. Gainera, 1971an, Ernest Hemingway idazle estatubatuarra hil zen uztailaren 2an. Bestalde, gaurko egunez 1977 urtean, Vladimir Nabokov idazle errusiarra hil zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez 1981an, Camarón de la Isla hil zen. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarrak 113 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. Bakartxo Ruiz eta Adolfo Araizek Nafarroko gobernuarekin lortutako aurrekontu akordioaren betetzearen balantzea egin dute prentsaurrekoan. Uda hasieran edukierak eta jarduerak malgutzeko neurri berriek aurkeztu dizkie gobernuak Nafarroan lan egiten duten poliziei. 67.600.000 euroko funtsa duten autonomoentzako eta enpresentzako zuzeneko laguntzak uztailaren 20tik aintzinera eska daitezke. Marzilla, Gares eta Fitero kultur programaren hurrengo helmugak asteburu honetan. Herri lanek Iruñako ekialdeko ingurabidea mugarteakin lotzeko obrak lizitatu ditu 2,9 milioi euroagatik. Arrazismoaren eta xenofobiaren aurkako plana aurrera doa eragile giltzarrien parte hartze prozesuarekin. Kondestableren jauregiak bizirik eutsiko dio uztailan zehar San Ferminen esentziari festen gainean begirada ezberdinak pausatzen dituzten 3 erakuskataren bidez. Belateko eta Almandozko tuneletan 40 haizagailu berri hornituta instalatzea 1,2 milioi euroren truke esleitu da. Iruñeko udalak Zuaxola komunikazio kanpaina abiatu du San Ferminik ez dagoela gogorazteko eta arduraz jokatzea eskatzeko. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera joango gara orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra 47.678 nafarrek COVID pasaportearekin Europan zehar bidaiatu dezaketela da. Horretaz gain, Eskribak 50 urtetik gorakoen pentsioen murrizketa iragarri duela azpimarratzen du Notiziasek azalean. Eta argazkian, peinetako ordezkariak ageri dira adierazpen askatasunaren alde. Gai aldatuz, Labairu zinegotzia, puertaera ez eredugarriagatik gaitzetxea izan dela jakinarazten du egunkari honek. Baita 12.500 enpresa eta autonomok 67,6 milioiko laguntzak jasotzeko aukera izanen dutela ere. Bukatzeko, puin abusatutakoek justizia eta erreparazioa espero dituztela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, gobernuak baby boomaren belaunaldiko pentsioak murriztea pentsatu duela da. Argazkiaren bidez, parkurrak Nafarroan jauzi egin duela nabarmentzen du. Bestalde, Enrique Maia alkateak entzierroa eta zezenketak dituen San Fermin txikito bati aukerak ikusten dizkiola azpimarratzen du azal honek. Eta gai aldatuz, 12.500 enpresak eta autonomok zorrak arintzeko laguntzak jaso ditzaketela ere jakinarazten du. Amaitzeko, 18-29 urteko taldeak dagoeneko txertoa hartzeko hitzordua eskadezakela azpimarratzen du. Gararen azal aztertzera pasako gara. Euskal Herriko Auzitegi Nagusiak Irungo udaltzain izateko ez dela euskara eskatu beharko ebatzi duela dio titularrak. Argazkiaren bidez aldiz, Osakidetzako ospitaleratu gehienek 60 urte baino gutxiago dituztela nabarmentzen du. Bideoak bideo, Erkorekak desokuparekin bat egin izan aukatu duela ere aipatzen du Garak gaurko azalean. Eta gai aldatuz, ministroa landabenerako auto elektrikoarekin aurreratu dela egozten du. Horretaz gain, Luxemburgok Amazoni ematen dizkion laguntzetarako EBIren abala jaso duela jakinarazten du. Baita ERC, Junts eta Kupek gutxieneko itun bat lortu dutela ere. Amaitzeko, kiroletan, txapeldunik eta publikorik gabe buruz burukoa bihar hasiko dela jasotzen du azalean.
Berriaren txanda da orain. Titularrak dioenez, Madrildik hegoaldera dauden azken euskal presoak gerturatuko dituzte. Argazkian, ikasleen autua karrikara irten dela erakusten du, azterketak euskaraz egin ahal izatea aldarrikatzeko. Horretaz gain, hilabetean lehenengoz, SARS-CoV kasuek 400 langa gainditu dutela jakinarazten du berriak. Baita petroleo ekoizpenaren nazioarteko bilera gaur arte luzatu dutela ere. Bestalde, Elpuiko biktimek elizaren barkamen eskea murritzegitzat jo dutela aipatzen du. Gai aldatuz, Jean-Jacques Lasser departamentuko kontseiluko buru hautatu dutela nabarmentzen du. Eta amaitzeko, baby boom urteetan jaio zirenek pentsio txikiagoak izango dituztela azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Peinen Federazioen hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, ez orduan, ez inoiz, ez zaiela adierazpen askatasuna kenduko. Bestalde, Iruñeko udalaren gehiengoak Labairu zinegotziaren jarrera gaitzetsi duela ere aipatzen du. Eta, azkenik, Elizak aurpegibiko barkamen eskaera egin duela salatu dutela biktimek ere jasotzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ostiralean, tenperaturak gora egingo du, batez ere barnealdean, eta bertan tenperatura 30 gradura gerturatuko da. Ebro ibarrean gainera muga hau aise gaindituko dute. Kostaldean, balio baxuagoetan geldituko dira, 25 graduren bueltan. Hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da, eta ipar partean ostarteak hodeigune batzuekin tartekatuko dira. Arratsaldean hodeiak ugarituko dira eta egunaren amaieran Ipar Euskal Herrian ekaitz kutsuko zaparradaren bat bota dezake. Haizea suabe ibiliko da, ekialdetik goizean eta iparraldetik arratsaldetik aurrera. Bihar larunbatean termometroek behera egingo dute eta hodeiak ugarituko dira. Gehien bat erdimailako hodeiak eta goi hodeiak izango dira eta horregatik apenas egingo duen euria eta egitekotan ipar partean egingo luke. Beraz, leku gehienetan ateri eutsiko dio. Goizaldean, Ipar Euskal Herrian eta Pirinioetan ez dugu baztertzen trumoi ekaitzak jotzea. Hegoaldean, eguraldia lasaiagoa izango da, eta temperatura maksimoak 25-30 gradu ingurukoak izango dira. Goizean, mendebaldeko haizea ibiliko da, eta arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Bukatzeko, igandean, zerua lainotuta egongo da ipar partean, eta hegoaldean giroa argiagoa izango da. Saretuta agertuko diren erdi mailako hodei eta goi hodeiekin. Kantauri isurialdean baliteke han-hemenka euri zarrastaren bat botatzea, batez ere goizean eta ipar ekialdean. Arratsaldeak aurrera egin ahala, hodeitza arinduz joango da. Ipar edo ipar mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoek behera egingo dute. Kantauri isurialdean 20 graduren bueltan geldituko dira eta barnealdean oro har 25 graduren azpitik. Kaixo, Aitor, zer moduz? Egunon, ongi eta zuek? Ongi baita ere. Bueno, konta eguzu pixkatzu, SOS Alkerdiko, SOS Alkerdi elkartearen kide zara. Eta, bueno, ezagutzen ez duten entzatez, zer da Alkerdi? Bai, hori da, Alkerdi Urtasubiko auzo bat da. Eta bertan daude Alkerdi izena duten leize batzuk, eta baita ere, Alkerdi berroberria zelai eta sistema osatzen duten leize ezberdinak. Eta horiek dira Nafarroan paleolitikoko labar artea duten leize bakarrak. Eta, bueno, zer ari da gertatzen orain honen inguruan? Orain gertatzen dena ulertzeko, igual orain dela 6-7 urte egin beharko genuke atzera. Hori da, leize horien inguruan betidanik harrobi bat izan zen, marmol blokeak ateratzen zituzten bertatik, eta 2011an aktibitateak gelditu zuen errentagarria etzelako. Orduan, harrobiak geldirik egon zen 3 urtez, eta 2014an berriz martxan jarri nahi izan zen, baina marmol blokeak atera ordez, obra publikoetarako graba ateratzeko. Alde horretatik,
herriak kezka bastante sortu zen, gehien bat leherketa handi bat izan zelako, eta jendea pixka bat beldurtu zelako, zer gertatzen zen hor. Eta orduan hasi ginen pixka bat galdetzen eta interesatzen harrobi horretan gertatzen zenaren inguruan. Konturatu ginen esplotazio plana osorik aldatu zutela, eta ondoan zeuden Alkerdi eta Berroberriako leizeak gure ustez arriskuan egon zitezkeen. Hori ikusita eta borroka askoren ondoren lortu nahi izan genuena izan zen leize horiek arriskuan jarri aurretik inguru osoaren azterketa espeleologiko, arkeologiko, geologiko bat egitea, segurtatzeko batetik ezagutzen genuena ez zela ondatuko, eta bestetik seguru egoteko ezagutzen ez dugun altxor gehiago ez zegoenik. Orduan, asko kostata lortu zen Nafarroko gobernuak ikerketa hori eskatzea, Arantzadik koordinatu zuen, tartean egon ziren Satorrak espeleologi taldea, Arantzadiko arkeologoak, geologoak, eta sorpresaz edo ez hain sorpresaz behar bada, guk bagenuen itxaropena, Alkerdi bi kobazuloan agertu ziren grabetiense garaiko grabatu batzuk eta pintura batzuk. Orduan, orain arte Nafarroan, Magdaleniense aroko grabatu bakarrak Alkerdi bat kobazuloan zeuden, bisonte bat, zaldi bat eta zaldi baten atzeko zatia eta orin bat. Gero 2014an bertan Diego Garate arkeologoak Alkerdin bertan beste 15-20 bisonte artean aurkitu zituen, eta Arantzadiren ikerketarekin Alkerdi bin grabatu gehiago agertu ziren. Grabatu hauek ez ziren Magdaleniense arokoak Alkerdikoak bezala, baizik eta Grabetiense arokoak, duela 14.000 urtekoak izan ordez, duela 20 bat mila urtekoak. Orduan alde horretatik, Nafarroko gobernuak ikusi zuen harrobi horrek jarraitzerik ez zuela, bestu beharrekoa zen, agertu zen momentutik bik bezala izendatzen da, paleolitiko labar artea. Eta 2017an uste dut izan zela, erabakitzen harrobiak ezin zuela jarraitu. Eta orain? Hau da pixka bat. Historia, eraman dugun historia. Eta guk pentsatzen genuen horrekin, orain geldituko zela ikerketekin aurrera jarraitzea, jendeari jakinaraztea kobazulo egiten zer dagoen, nola dagoen, plan ezberdinak martxan jartzea kontserbaziorako. Eta orain, pixka bat erdi kasualitatez ikusi dugu harrobiko enpresak berak, aspaldi eskatu zitzaion errestaurazio plan bat, ingurua berregituratze plan bat aurkeztu duela. Eta harriduraz jaso dugu, plan horretan, harrobian mendi bat jandutenez zulo handi bat egin zuten, eta zulo hori osorik lurrez betetzea pentsatzen dutela. Orduan, ideia da, datozen 7 urteetan 50.000 metro kubiko lur sartzea hor, eta guretzat astakeria handia da, ez dakigu ze gertatuko den hor lurpetik pasatzen diren urekin, dagoen arteak arriskua izango duen edo ez, oso erresa da baiet, ingurua bera oso gaizki tratatu izan da azken urteetan, badakigu horko altxorrak horrira ondutela 20.000 urtez, egoera jakin batzuetan, egoera horiek jadanik aldatu dira, eta orain badakigunean hor dagoela, alden guztia iruditzen zaigu mantendu behar direla dagoen bezala. Orduan guretzat errestaurazio plan bakarra izango zen naturari ustea bere bidea egiten inguru horretan, eta ez arriskuan jartzea errekaren bidea aldatu eta erreka pasatzea direz grabatuak gauden lekutik bertatik. Alde horretatik, hori. Nafarroako gobernuak berak, kultura sailak, esaten zuen aukera hoberena zela hor ez errezukitzea. Aipatzen dute pistarik ezin dela ireki, egin ezin daitezkeen aktibitate pila bat agertzen dira. Eta harritu gaitu, errestaurazio plan hori ematen du aurrera doala, behintzat iritsi da esposizio publikora,
eta nola iritsi den honaino jadanik harritzen gaitu. Ja, orduan, nola da posible ez? Duela urte batzuk Nafar gobernuak guztia geldiarazi zuen, nolabait hori babesteko eta orain beste proiektu bat martxan jartzen ari da? Bai, azkenean nola bait kamuflatu dute restaurazio plan bezala, baina egiten ari direna da, zabortegi. 7 urtez lurra ekartzeko, lurrarekin batera datorren guztiarekin, ez dakigu horrek nola eragin diezaioken urari. Urdazubiko udaletxeak ere plan urbanistikoan abenduan sartu zuen eremu horretan zer egin daitekeen eta garbi esaten du uraren bideak alda ditzakeen ezer ez dela egin. Orduan ez dugu ulertzen nola iritsi garen puntunetara plan hori aurrera doala ematen du. Eta esperantza dugu Nafarroako gobernutik edo udaletxetik edo dena delakotik gelditu. Bakarrik gure kezka da honezkero gelditu behar zuela. Nola iritsi den esposizio publikora gure alegazioak aurkeztu ditugu, baina esperientzia bat dugu gure alegazioak ez dutela importantzian erik izaten, orduan harritzen gaitu, onaino iristeak berak harritzen gaitu. Orduan zuek orain izuz alkerditik ze asmo dituzue edo zentzutera egingo dituzuen urrengo pausuan? Gu sos alkerditik orain bastante jokoz kanpoa harrapatu gaitu honek, orduan orain pixka bat pentsatzen gabiltza nola joka dezakegun, zer egin dezakegun, garbi dugu ez dugula utziko. Handik edo hemendik zerbait aurkitu beharko dugu, iduritzen zaigu 2014an askoz egoera okerragoan ginela. Suertea izan genuen justu Harrobi azpian artea aurkitu zelako. Genituen gure zalantzak hasieran, baina baita ere bastante konbentzituak geunden 20.000 urtez jendea bizien toki batean aztarnak gehiago egon behar zutela. Duela 20.000 urtetik gaur arte, inguru horretan aztarnak gaude gizakia bizi izan dela, edo gutxienez pasatu izan dela maiz. Orduan, genuen esperantza, orain iduritzen zaigu, arrisku bat pasatak gero, berriz berdinera izultzea, astakeria bat dela, ez dugu beste hitzik aurkitzen. Eta orduan, orain, berriz aktibatzen hasi beharko gara eta ikusi beharko dugu nola erantzun honi. Aipatu duzu ez, harridura zarrapatu zintuztela, eta nola enteratu zenuten, nola jakin zenuten? Erdi kasualitatez, azkenean taldeko batek ikusi zuen Nafarroko boletin ofizialean agertu zela restaurazio plan hau, eta aritik tiraka ikusi ginen urte baino askoz agresiboagoa zela, eta orduan denbora gutxirekin geunden alegazio aurkeztu genuen, eta orain ikusi beharko dugu ze beste neurri hartzerik dugun. Eta Urdazubiko herritarrek ze pentsatzen dute honen inguruan? Pentsatzen dut orokorrean denetik egongo dela, batzuk esango dute marrazki zahar batzugatik zergatik gelditu behar da progresoa. Bakoitzak nahi pentsatzen dugu, beste askok pentsatzen dugu. Naiz eta kobazuloiek bisitatzerik ez izan, edo ez erresa izan publikoa bertan sartzea, nolabait aprobetxa daitekeela jendeari erakusteko zer dagoen hor, ze garrantzia duen, eta bestetik ikertzaileentzat inguru ezin interesgarria, azkenean Nafarroan bakarra da, ez da besterik. Orduan, Urdazubin, pentsatzen dut, denetik pentsatzen duen jendea ongo dela, askok kezka dugu holako altxor bat aurkitu ondoren galtzen ustea pena izango litzatekeela. Eta horretarako iduritzen zaigu nahi eta nahi ezkoa dela, behingoz administrazioetatik gehien bat, guk ere behar bat ez dugu jakin, behar den bezala egiten, baina jendeari jakinaraztea hor zer dagoen eta ze garrantzia duen. Agian ez, labar arte hau ez da hain ezaguna jendartean. Ez, eta hori da harritzen gaituena, azkenean 2016tik badakigu hor dagoela, eta Urdazubin pasatzen zaren, ez dago kartel bat, ez dago folleto bat honi buruz hitz egiten duena, prentsan egiten diren elkarrizketetan ez da aipatzen. Orduan, esperantza badugu, badakigu oraindik ikertzen dabiltzala, orduan ikerketa horiek publikatzen direnean zerbait izango dela,
Bai, harridura pixka batekin hartzen dugu, hori azkenan ezagutzen ez dena ez da babesten, eta orduan gure ustez hurrengo urratsak zentzu horretan joan behar dute. Erakutsi jendeari hor zer dagoen, eta pentsatzen dugu behin jendeak badakienean zer dagoen, asko zailagoa izango dela olako proiektuak martxan jartzea. Eta labar arte hau ez, aurkitu zenetik orain arte zer egin da horren inguruan? Orain arte ikerketetan jarraitzen dute. Bakigu galeria berriak agertzen da biltzala, ikerketek iraunduten denboran, badakigu arte gehiago agertu dela ere, orain berriki publikatu du Diego Garatek artikulun motz bat, zerbait agertu dela esanez, baina ikertu beharra dela. Orduan, badakigu gauzak agertzen da biltzala, falta zaiguna da divulgazio zatia, jendeari jakinaraztea zer den benetan hor dago. Lehen zaila, ez? Gero ezin bada bisitatu edo ezin bada ikusi, ere pixkat komplikatua egiten du horrek. Badaude alternatibak. Azkenean badaude bisita virtualak, bideo bidez esplika daiteke, panel batzuk egon daitezke informazioa emanez, herriaren webgunean ager daiteke. Azkenean, bertatik bertara ikustea ezinezko izango da, baina nik ez dakit ze punturaino inbertitu nahiko den hontan edo ez, baina iduritzen zait inbertsio gutxirekin. Gutxienez, burrazoitik pasatzen denak jakin dezakeela, hemen duela 20.000 urte pertsona bat bizi zen eta paretan bisonteak marrazten zituen. Zergatik edo bisonte hori zehazki nolakoa den, edo bertatik ikusi ezingo dela egin, ez, baina gutxienez jakin badagola. Eta, aipatu duzu ez, zuek jarraituko duzuela honen proiektu honen aurka egiten, eta proiektuaren aldetik edo enpresaren aldetik, ez, badaude epe batzuk, ala oraindik ezin dira jakin gauza hauek. Egia esan ez dakigu. Ez dakigu epe zehatzik ez dugu, badakigu alegazioak aurkezteko epea aurreko astean uste dut bukatzen zela, eta hortik aurrerako denbora nola joango den ez dakigu. Orduan, informazioa biltzen saiatzen gabiltza, berriz pixka bat ikusten aukera ditugun, eta horretan gabiltza. Orain behintzat adi zabiltzate, ez? Eta ez da enpresarik egongo. Egia esan azken urteetan batetik arrobiak geldirik ikusita eta bestetik osasun egoera eta dena delakoarekin, azkenean komplikatu egin zaigu aktibitate bat jarraitzea ere, orduan justu harrapatu gaitu impas momentu batean. Orduan, zein izango zen zure mezua? Nire mezua garbia, nik gehien bat administrazio eskatuko nieke inguru horri duen garrantzia emateko, Nafarroan besterik ez dugu, eta gehien bat hor zerbait izorratzen den momentuan betirako izorratzen den. Orduan, horrek ez du, hori ez da berreraiketzeik, ez da betirako galtzen dugu. Orduan, dozein neurri hartu aurretik ongi pentsatzeko zein izan daitezken neurri horien ondorioak. Hemen txutziko dugu orduan mezu horrekin ongi dutzen bazaizu. Mila esker. Zuri, eta beste bat arte izango dugu orduan, zuen berri, hemendik aurrera, nola doan proiektu honen kontua. Mila esker aukeragatik eta hurrengora arte. Beste bat arte. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Zizur Nagusiko eta Zizur Zendeako udalek bilera egin dute, bi udalerrien arteko lotura hobetzeko ekintza zehatzak ezartzeko. Alde batetik, lurralde kohesiorako departamentuari bi udalerriak lotzen dituen NA 6053 errepidean oinezkoen eta bizikleten arteko lotura egiteko eskatzea erabaki dute. Zizur Nagusiko hilerriaren parean eta Zizur Txikiko Miraballes ikastetxearen ondoan bi biribilgune sortzeko aukeraz gain. Bestalde, Iruñerriko mankomunitatearekin negoziazio bateratuak hasiko dira. Bi udalerriak eskualdeko hiri garraioaren bidez konektatuta egon daitezen, aurreko legegintzaldian egindako proposamena berreskuratuz.
Azkenik, zizur nagusiaren eta gatzolatzen artean oinezkoentzako eta bizikletentzako bidea egiteko aukeraren alde agertu dira bi udalak, bertako bizilagunei hiriko zerbitzu eta garraioetarako sarbidea erraztuz. Zu, Axola, gogoratu aurten ez dago Sanferminik zaindu zure osasuna, hitz horiekin eta Iruñeko herritarren eta bisitatzen gaituztenen ongizatea lehentasuna izanik, Iruñeko udalak aste honetan komunikazio kanpaina bat abiatu du aurten festarik ez dagoela gogorarazteko eta uztailaren 6tik 14 bitarte arduraz jokatzea eskatzeko. Eta egiten du aurtengo festak bertan behera uzteko iragarkiarekin batera plazaratu zen bideoaren abestiaren leloan oinarrituta. Kanela azala abestiak eta haren Zu Axola errepikak islatzen dute une hauetan benetan garrantzitsuena dena lehenesteko beharra, osasuna eta pertsonak alegia. Eta bestalde, Iruñeko udalak Sanferminen inguruko arteak balioestea eta festen espirituari jarduera seguruen bidez bizirik eustea xede harturik, festak pandemiaren ondorioengatik bertan behera utzitako bigarren urte honetan, 3 erakusketa abiatu ditu Kondestableren jauregian, uztail osoan zehar bisitatu daitezkeenak. Eraikinaren ezkaratzean eta patioan emakumeak Sanferminetako karteletan erakusketa dago. Eraikinaren lehen solairuko 2 erakusketa aretoetan bestalde, literatura unibertsaleko egileen 28 lan Sanferminetako mikronarrazio bihurtuta daude ikusgai. 50ko hamarkadako Sanferminak erakusketaren festa argazki historikoekin batera. Jarduera horiek osatzeko literatur testu batzuk argitaratu dira egungo Sanferminei buruzko ikuspegiak jasota eta zenbait literatur ibilbide abiatu dira hirian. Me importas tú, y solamente tú, y tú, me importas tú, y nadie más que tú. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Orain saioarekin bukatzeko artearen ibilbidearen irudi batzuekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.